Anexioaren aurretik, Bilboko auzoak izan aurretik, Begoñak eta Deustuk oso lurralde zabalak izateaz gain, bere udaletxe propioak zituzten, Errepublikako etxe zeritzenak. Los consistorios de Deusto y de Begoña se arruinan, se caen de viejos. Y el ayuntamiento, eso es propiedad municipal. El ayuntamiento no gasta un duro en nada. Deustun ez dago, bota zuten gerra zibilaren ostean, lehendakari Agirre, orduan Avenida del Ejército ireki zutenean, luzatu zutenean, eta Begoñakoa ere, Begoñako tunelak egin zituztenean, Basilikaren azpian igarotzen diren tunelak egiteko, bota zuten. Guk pentsatu izan dugu beti, Bilbok egin duela alegin handia Begoña suntzitzeko. Eta, nik uste dut, nabarmena da, udala botatzea, eskola sarrak botatzea. Eta hor ikusten da ere, gero, zein izan da, albo herri hauen destinoa edo patua, ez? Eraikin guzti horiek galdu egin dira. Beti egon da arrazoi bat arteko, eraikin horiek botatzeko, eta pena bada, azkenean herri baten existentzia beraren erakusgarria zielako, naiz eta herri horiek ez existitu, zure udaletxea hor badago, esatezu gu garai batean herri bat izan ginen, hemen dago gure udaletxea. Eta orain, eraikin horiek ez daudenez, galde dezakegu, nolakoak ziren, non zeuden, ez? Az gaitezen Begoñakoarekin. El Ayuntamiento de la República de Begoña estaba ahí justo detrás de la iglesia de Begoña. En vez de poner ayuntamiento, ponía Casa de la República, efectivamente. Una Casa de la República muy sencilla, tenía rebotillo en las arcadas y detrás de ella estaban las escuelas tanto de niños como de niñas. Eta orain, ezagutu dezagun nolakoa zen Deustuko udaletxea. Como se pueden ver en las imágenes, el arquitecto municipal Fidel Iturria construye un volumen central de 2 pisos y desván, definido por altas pilastras cajeadas unidas en alto por una cornisa. Llevaba adosadas 2 construcciones laterales para escuelas de primera enseñanza. El piso bajo se abría a la calle por un soportal definido por 3 arcos de medio punto, enmarcados en sillería. Un original mirador asomaba a la plaza mayor del municipio y se defendía por balcón corrido de hierro. Gero aurrean zegoen bebai kioskoa, Deustuko kioskoa, eta bertan dantzak egiten ziren, ez? Deustuko udaltzak zeuzkan latxari batzuk bebai, justo San Pedro enparantzaren ondoan, orain hizkuntza eskola dagoen lekuan, gero bebai bazeukan frontoia, ez? Frontoia, oso ezaguna zen Deustuko frontoia, eta beraz pentsatu behar dugu bere gradetan 4.000 pertsona baino gehiago egon zitezkeela.